Zuek ere historia berezia duzu, ezta? Graxianarekin. Zeri egiten dio, omenaldia edo omen Graxiana izenak? Graxiana jarri genion batez ere Graxiana de Barrenetxearen omenez, ez? Da Zugarramurdiko sorgin erregina izan zena. Zugarramurdiar beste batzukin Logroñora eraman zituzten paitu eta erretzea. Orduan, pixka bat gure sorginen omenez, Graxiana izena erabakitzea jarri genuen. Zugarramurdin historia luzea duzue, bai sorginkeria dela eta bai kontrabandoa dela eta baita ere. Beraz, baduzue doazen eizer kontatua, ez da? Bai, kontrabando igual ez dainen ezaguna, igual ezagunena izango da, hori, sorginen historioa, sorgine iza. Eta, bai, gehiena horregatikan, turismoa eta edena horregatikan etortzen da Zugarramurdira. Igual kontrabandona gutxiago ezagutzen da. Orain Aste Santua gainera datorrela, zuek egun hauek, jai egun hauek nola bizi dituzu, Zugarramurdin? Jende asko ibiltzen da, guretzako lana tope, klaro. Gu ja atzotik hasi ginen eta ja egunero lanean atope, bai jatetxean, bai landetxean eta bai aterpetxean. Zer ikusi edo egin dezakegu Zugarramurdin? Ze proposamen egiten du bertako batek? Zugarramurdin daukazute gauza unitz ikusteko. Adibidez, egual ezagunena izango da xaretako bidea, Zugarramurdi, Sara, Inoa eta Ordazubi elkartzen dituen ibilbide zirkularra da, 30 kilometrokoa. Hor jendea oinez eta bizikletaz egiten aldu. Gero nola ez museoa eta lezea bisita, hori fijo, askotan esaten da, lehenenago igual museoa ikusi behar dela, pixka bat historioa eta ezagutzeko, eta gero ja lezera sartu, hor ikusteko non bizi ziren, eta nore egin dituzten akelarreak, eta pixka bat. Lezearen barruan bertan ere ibilbide bat egin daiteke, ez da badago lezea ikusteko ibilbide bat. Lezera sartuta dago, ibilbidea dago, ez dago markatua, baina bai, eramaten dizu pixka bat, hori lehenengo mirador batera, pixka herria eta ikusten den tokia, eta gero ja leze txikitatik pasatu eta lezea hundira elkartzen duen ibilbide bat. Ordu bete bat, bai, ibilbidea. Eta bisita gidaturik izaten da Zugarramurdin? Bai, leze barruan ez, baina bai kanpoan egiten da asteburuetan, hori pixkat gehiago museoan eta ikusten alduzue noiz izaten dene, baina bisita egiten da, hori neska bat jaunzten da pixka bat lehengoko jaunzkerekin, eta azaltzen du herrigune politak, pixkat ze gertatu zen Zugarramurdin, ze etxeak dituzten historia pixka bat, hori Graxiana de Barrenetxea, etxea boinikan existitzen dela Zugarramurdin, eta pixkat ibilbide hori egiten dute. Hala ere, oso okerrezpanago, begira aritu garelako Nuevo Herrian ere, gidatuak aipatu duzu, barruan ez kanpoan, baina uste dut bintzat, bertara joan nahi baldin baduzu, izena eman behar duzula, eta ez, jende multzo handiegia elkartu ez da dine kobazulan, orrutegi batzu bintzat ikusi ditugu uste dute? Osea, ordu hartzen alduzu, joaten altzara baita ordu hartu gabe. Hombre, talde handiak direnean, bai, gomendatzen da, karo, bai, gomendatzen da pixkat ordu hartu eta zera, baina oso lezea handia da orduan jende asko sartzen da batera. Bai, ze ordu laurdenero bezala ikusi ditut eta bazparen ikuste dut ez... Igual pixka bat ezpilatzeko dena sarreran, bai. Ados, erra. Zuek, Graxiana, aterpetxea eta landetxea eta jatetxearen lan horretan aspalditik zabiltzate? Ba, ekainak 18an 16 urte ingo ditugu. Epa, badira batzuk, Bai. Eta 16 urte hauetan asko aldatu da Zugarramurdira joaten direnen perfila? Bueno, nik ustez urtetik urtera etortzen da, bai, ezin duzu erran, igual, hilabete hauetan etortzen denik jende mota bat o beste, pixkat denetarik etortzen da. Asko, Espainia maiatikan, katalanak, Madrideko jendea, hori bai, egun batzuk direnean hola segido, Aste Santua, edo udako porretan eta hola, bai, hango jende asko etortzen da. Eta gero mugan bizigarenez, frantses asko hurbiltzen da baita. Eta gero ikastetxek ere egiten dituzte horregonaldiak, ez da? Bai, guk eskaintzen dugu gure aterpean, begiralekin, egiten dugu pixkat ekintza bidez, lezean akelarre bat egin, pixko bat erakutsi zertzen Zugarramurdiko historioa eta
baina modu ludikoan, ez? Segun umeen adina, ezin duzu erakutsi ez dare ze krudela izan zen, ez? Orduan pixkat jolas bidez eta ekintza bidez, Eta zu bertako herritarra izan dazuk, nola jaso duzu zure kultura, zure herriko historia hori, eta nola bizi duzu orain hori gaztetxoei eta ondorengoei hori transmititzearena? Gukei erran, eske txikitan gure jolastokia lezea zen. Orduan guk bertan infernoko errekan bainatzen ginen, guk ezagutu dugu, igual beste manera batean, ez? Gure amatxiek eta kontatutako gehiago igual krudelagoa, ez? Oain igual ikusten da beste ikuspuntu bat, edo, bueno, baina bai garai hartan zen, pues hori, dena zen ez txarra, baina dena zen, pues hori, etzen tema oso polita erren genezak egun. Oain igual pixka bat buelta eman zaio, eta... Agian orain leku magikoa da zuen hautzaroan baina ez da. Lehen zena, sorgi, osea, eiza eta pixkate txarra, tema gaiztoa erran genezak egun, guain da bertze modu batean hartua dago, ez? Amaia, noiz oaz Zugarramurdira? Ez dakit, baina begira eritxu antolatu behar daukagu, larun batekoa zehaztuta, urrungo astean edo astean zehar. Elixote, egia zu plana? Egia zu plana, gutxi gara, nun jan ere garrantzitsua da, Oso. Euskalduna gara eta. Goizean Zugarramurdira aiatu, gozaldu oso ondo, guk esaten gedion bezala plater vegetarianoa, ez? Arraltze, patata, xingarra, magra pixkate zera. Gero bueltatxo bat eman bai menditik edo bai lezea bisitatu, museoa, gero ardikan atera eta Zugarramurditik ordu erdi batera dakazu kriston toki bila ikusteko, baitare. Sara bera oso polita da. Sara ondoan dagona, miarritze, gero pixka joan eta bastan aldera ere bai, bastanen ere bai badirela gauza oso politak. Potxoka urdinaren... Potxoka urdina, xaretako bidea da, bai, potxoka urdinaren irudi batekin azaldua dago eta pixka bat. Eta lo nahi izan ezkero zuen aterpetxean egin dezake, ezta? Bi mota dauzka, familientzako gehiago dauzkagu landetxeak, eta gero taldea hondientzako aterpetxea. Hori da, sate baterako. Amaia, Ondo, siesta egiteko ere balio du. Baitare. Baina ez duela siesterik egingo hiru umerekin doatzela. Hiru umerekin siesta egiterik ez dago. Jartzen ditugu umeak begiralekin, jolasean, eta zuek siesta egitera. Horla igual bai. Hemen eiza. Hirugarren lagun bati.